Ane, labak arratxaldeon. Jo, arratxaldeon. Ez da, hau bez, egingo duzuena inor beldurtu barik, da, trezegizera bala, arratxaldeon. Arratxaldeon. Baina gogo eta pur bat bai. Humorea izango da tresna, bestak beste, zuen ikuskizunean, gogo eta pur bat egiteko, zeuek iruditzen zaizkizuen interesgarri eta importanti iruditzen zaizkizuen gaiei buruz, Ane? Bai, bueno, gogo eta apur bat baino pixkat gehiago esango nuke. Eta gainean ere kasun behintzat, bai esango nukela, bera pixkat ja indeuni bilbide honetan, klaro, neretik hitzein da eta bertxolari bezala, ez azkenen zu plazeta jutezeanen, ba, nolabait beste norbaitek, normalen gai jartzaileak erabakitzen du zer dan importantea, du, bueno, zerri buruz kandatu behar den, eta gero zure ardura da bat batean horri erantzutea. Baina kasu honetan bai iztekala beste plus bat edo beste ardura gehigarri bat, zuk esan dezunak ez, pixkat guk erabakitzea ze esan nahi genuen, baina baita ze gaiatea nahi genituen plazara eta zerri buruz hitzei nahi genuen. Bueno, gira esan oinarrian, Lanku bekaren lehenengo edizioa dago, zeuek izan zareten irabazliek beka bat jaso duzue, zerbait idazteko, zerbait plazaratzeko. Bertxolaritza oinarri izan behar zuen, hori izan baldintzetako bat, okerrezpan hau, Ane, eta orduen bertxolaria batu, antzezpenarekin, ipuin kontrolariakin izan zinen hemen be aurretik be bai, bueno, klaun mundua egin duzulako, umoretik hori esaten gabiltzena ez da beste ertz batzuk ukitu gauza asko esateko. Bai, bai. Berez ni esaten nire registroa edo erosoen dagoen lekuan umoretik da, ez? Baina, bueno, beti ere emozioak pixkat ikutzen edo hilantzen. Eta kasu honetan, ba, bueno, ba ere argi genuen, ez? Feminismoa izango zala zehar lerroa hori izan ezinbestekoa, baina ez genion beste ikuspuntu batetik ikusten, ez? Osa, esan umorea nola baita. Gero, umorea ere, umoretsu, ezke gero, sorpresa ere gero erartu dugu, gu umorea erabili nahi genuen, baina gero ez genuen uste, ez? Jendeak egimeste parre egingo zuenik, hau ez dago oso ondo, igual ez nik ezer. Ondo, ondo. Bertxolaritza oinarritzat izan behar zuen, bakarrezketekin nahaztu dabe bai, nondik nora batzen zarete, bikotea nondik egiten duzue? Errikideak zaretela, kontutan izan da, elkarren barri izango zenuten, baina nondik nora batzen zarete, Ane? Bai, ba, bueno, pixkat errikide izan eta hori, ba, talde feministatik edo bagenekan elkarren ezagutza bat, eta askotan aipatu izan genion elkarri ez, nik uste ni beti esate guztat ez zaitesatea, elkarrekiko miresmenetik edo sortzen dela proiektu hau, ordu nik beha ikusten nun plazan holtzan, eta bueno, flipatu bide nun pia guztat ez zitzaiten, eta gerora jakinun ba, alderantziz ere behai antzeko pasatu zitzaiola, eta justu izan zen, ba, Lasarten gure herrin urtero egiten da udaberriko bertso saio berezi bat, bertso eskola eta Jakun Euskara Elkarteak antolatuta, eta urtero egiten da bertso laritzak bai eukitzeu zentralidade bat, baina beste disziplina batekin nahaztu. Orduan izan da, ba, antzerki, dantza, musika ezberdinekin, eta urte baten justu elkartu zen, bueno, intzian bakarrizketak, eta bertxolaritza uztartu zian, ez? Eta orduan justu emanaldi horren ez urdura edo egitura nagusia ba, beak eraman zuen aurrea, eta kriston arrakasta eukizun bertxo sai horrek, eta orduan bai izan zan ja momentua, bai ikusi genuna, jo, bai igual oain da momentua elkarrekin zerbait iteko, eta gaina pixkat gorpuzten hasi ginen edo lehenago aipatze genuen hori, ez? Inbar dugu, inbar dugu zehose, ba, pixkat ikusi genuna forma, hasierako forma edo hortik hartzea zekala. Ta, egia da hor, zeren, karo, ni kontalaria bai, klauna bai, baina hor bakarrizketalari bezala aritzeko eskatu zidaten, hor dut ni ez naiz bakarrizketalaria, barkatuko jazue. Baina, bueno, errigintza eta nola esan, esan, bueno, ba, igual, ez, hola erronka modun, eta oso eroso sentitu nintzen, ikusi genuen, orduan, hori, bagenekin, zerbait elkarrekin egin behar genuela, ez dakigun, ez genekin nundik, eta egia esan zai horrek igual, ba, hori, pista eman zigula, ez, bueno, bazkenean, ez da inbeste ipuña eta bertsoa, baizik eta, ba, hemen daukagu. Bai, gero ere kuriosoa da, igual esateko, hasieran, den esan deten elkarrekiko miresmen hori eta azala pixkat, biak improvisaziotik gatozela, ez? Zuka askotan, ba, klonklusioak edo iteituzu jardunaldi ezberdinetan, ba, nire bertxotan inglita, eta biak improvisazio mundu ezberdinetatik, baina improvisazioan barun. Eta hasierako ideia bazan improvisaziotik elkartzea, gero, kontrako hain dugu, bukaeran improvisatze dugu pixkat, eta zuk bai, igual, bakarrizketa horiek aldiro lotzeituzula orain eta hemen horrekin, ez? Pixkat aldatzen dira lekuan eta momentuan arabera,
Baina, bueno, berez hasierako ideia bazan improvisazioa uztartzean agero. Ai, gerora, etorkizuna. Ta sortu duzu ikuskizuna, ordu bete pasatxo, 70 minutu, aratona dabilena, harrera osona jasotzen ari zaretena, eta gainera jendea eskatzen dabil. Bai, bai. Urbiltzeko zuek, lekuetara, herrietara. Bai, ba... Ariketa hona da danontzat, esango nuke. Ariketa... Honelako ikuskizun bat ikusi, honelako gauzetxuet ikusi, barre egin, barre egiten esaten duzuena zuen, geure kontra esanetan sartu, hori oso osasungarria dalako. Bai, eta gero guk, hasieran, aitortu behar dugu, ez dakit, hola, egiten dian gauzakola publikoki, baino, ez genuela oso ondo ulertzen. Esaten genuen, bale, indeu, duina, esaneko esaten du, duina, zerbait duina egin nahi genuen, baina ikuste genuen, zelako harrera bukaeran, eta zerbait galduta bezala. Orduan, egia da, bai, funtzionatzen dula, nik uste, bueno, hau gerora hitz egin, izan zen 15. saioan edo esan genuen, hemen hausnarketa bat egin beharko den. Eta iruditze zaigu hori, asko gure, zuk esan duzun, ez, gure tik ari garela. Orduan, xirikatu dezakezu, baina ez gaude gu pedestal batean eta zuek, ez, da gure buruari, ez, ba, parre edo kritika edo hausnarketa egiteatik. Orduan, nik uste horrek bidea asko laguntzen dula, jendeak ere onartzeko, gero, umorea dago, baina emozioa, netzako emozioen bidaia izan da giltza, ez? Eta egia da, adin deso desberdinak, jende oso eremu desberdinetatik, porque hasi eran zan, bertxolaritza feminismoa, ez? Hemen ze, baina gero esaten deguna, baina jende normala ere, ez? Bertxolaria eta feminista ez dan jende normala. Ere, jo, bat, gustora hartu du, eta... Apurtxu bet kontatzeko esango dizu telako, ikusten gabiltz, nilen apurtxu bet entzuten egon naiz, eta zer iburuzko edan, azkenien, eguneroko referentien guretzat bebai, geure herrikuek, bertxularitzarekin lotutakoek, emakumea, jarrerak, bai, sozialak denetatik bebai. Apurtxu bet nondin orakue askori kontatu barik, hane? Bai, bueno, spoilerrik ez dugu ingo, baina. Bai, pixkat gaina, elkarrizketetan eta galdetu izan digutenen, haber feminismoan inguruko eman aldia den gu beti izateu, ez zau da, gain nagusia ez da feminismoa gu nahi izan genuen bai feminismoan begiradatik edo zehar lerro bezala feminismoa izan da sortu. Baina gero jorratzeitugu gai ezberdin pila bat, denak begirada hortatik, hasi bertxolaritzatik, euskal gintzari buruz ere hitz egite dugu, aniztasunan ingurune bai, amatasunai buruz, biolentziai buruz, orduan, gai ezberdin pila bat, seksualidadeai buruz, eta goza pila bat ikutzei dugu, eta pixkalden beak esateztunakin goatze zitzaiten, netzako nolain beste detaile txikikin gauza pila bat jorratzei dugun, entzule edo hartzaile bezala da honorentzat ere, berak bizi izan duen arabera, eta seguntze bizi etapatan dagoen, eta seguntze bizipen eukiditun, gauz batzuk ikutzen dute o mugitzen dute beste baino gehiago, eta hori ikusteare oso politia izan da, ez? Eta nik esango nuke, bueno, Bea eta Ane, bi neska egonda, bi emakume egonda, bori, amatasunaren inguruko txistea bizipenak geuk eginda geure buruari, esaten zabiltzena, topikoak apurtzen ditugun momentuen, seksua edo maitasunari dagozkionez, geuk bizi izan ditugulako, ezberdina da oso ohituta gauzelako ikusten duen antzeslan bat, estereotipoz bete eta gizonek eginda, humorezkue, grazia egiten duena, batzuri bai da, beste atzuria esparkatu. Orduen, bi emakumeek egiten duten nien, beste antzeslan bat, kode berdinetan, seguraski topikoak edo estereotipoak apurtuta, horra gertzen da, feminismoa da. Bueno, bai, bada, noski, topikoak apurtza dituelako, baina ez da hori. Gero marka horrekin goazelako, bai. Bai, ezke esan nanek esan zula, ez da gaia, berez, ezke feminismoa berez ikuspegi, edo, ez dakit, ideologi bat, edo, oza, ikusteko erabat da, ez? Baina, nik uste horre ere, berak aipatutako gaietan, konturatu gara, bueno, orduan hori, feminista da, zuk esaten desunagatik, bi emakume gaudela, gure bizipenetik hitz egiten, karo, hori ez da normalean plaza haratzen gehiagi, orduan, klaro, jazta. Baina gero nik uste ere beste gai batzuk, gero ohartu gara euskal gintza, adibidez, ez? Euskal gintza, bertxolari batek, kontuz. Claro, claro. Orduan, nik ez nuen espero, eta gero batzuk bai, esan dugu, buah, nola, eh?
Ze esan dezuena. Ez dut, bueno, ez da izango. Bai. Baina, ba, dirudit, ez dakit, bai. Tabut. Bai. Ez da dizut, gerora ere konturatu garela, ez? Baina hor, kare, euskaraz dagolako, egin askotan esan dugu, bai. Gazteleraz ezingo litzateke. Gero, onerako eta txarrerako eta batzotan humorez hartu behar dugu, hau beto dalako humorez hartzie. Herri honetan, euskaldun izatea zainek ez da, herri honetan, ditugun kontraesan guztizok danok, gainera euskaldun izatearekin, txisterako oso, oso erresa dalako. Bai. Defendatzen gabiltz gure nortasune hori izan da gure lana beti, eta hemen gauzet hori, baina momentu baten esaten du, benga, txiste bat egingo diogu geure buruari, hau berresa dalako esaten duzu momentu baten. Maleta kontraesan ez beteta daukagu, badaukagu. Bai. Badaukagu, danok. Bai, baina nik ikustet lehen emakume izateakin esan den berdina, ez azkenen... Ahi bali magea, ba, ezakit, zuk esan ez du xirikatzen edo bueno, gure kontra esanen bila, baina gu horren parte izan da, oda, berdina da. Osa, gu euskal gintzan barrun kokatuta, euskal gintzari buruz, barre itea eta egin araztea askoz, ezakit, erresagoa ez nuk esango, baina bai legitimogoa edo bai zilegiagoa iruditze zait. Azkenen zuere barrun kokatze zehalako eta izealako bestei, baina izealako lehenengo zure burutik pasata ez. Galdera batakot? Bai. Bea zuretzat, zuta ni hortxe egongo gara, adinki izango gara. Ze ondo dato zen honek gaztiek, nahi bezan. Kasu hauetan eta gai batzutan oso jantzita zatozelako, oso indartxu zatoztelako, eta zeuen alie jartzen zabiltzatelako, bestak beste bertxolaritzan bat zabiltzate. Hane, bada, ez dakitxeko gogoetak egiten duzuena, edo... Erreza da, gu erreza da, edo ederra da zuek ikustie horretan, bestak beste egindako, agian gu egiten gabiltzan bideo zue, oinatzera begira jarri behar galako, hau egin genuen, baina izenak eta bizenak jarri barri geuzei, eta zuek oso argi zatoztelako geuzei izenak eta bizenak jartzen. Bai. Nire sentsazioa bada, suposatzen dut bizok elkarren artien lanien azizadeten nien igarriko zendule, bueno. Eta gero, bueno, esperientziak dakarren bai. Abe bai ez da. Bai, ala ere, bai, ala da, baina guri elkarrizketa batean kazetariak galdera egin zuen arte, nolatan bi generazio? Ez? Generazio desberdinetako bi emakume elkartuta, eta orduan, ni nola bi? Eta orduan izan ginean kontziente, hori ere, aitortu behar, lanean aritu garen, oza, gero egia da, oza, aldea nabarmena da, oza, bere ama izateko modu nago. Bueno. Baina gero nola baita egia da, gure sorkuntza bidean edo, feminismo taldetik edo ezagutzen ginalako, porque hortik ezagutzen gara, egia da, farrak eta ez du koinziditu urtetan, ez? Baina, orduan, hori oso interesgarria da, baina egia da oso natural sortu dela nola, bai, ba, matasun nahi batzen duzu, ba, noski, hor, anek, ba, entzundaz jakingo du, edo alaba izateaz, baina karo, nik hor, ama izateaz, ez ama izateaz, zer den, niretzako amamatasuna zer suposatu duen, ez? Orduan, karo, kontatzea, eta ez gehiegi kontatu behar, berak alako bertso puskak egiteko, ba, hor dago, ez, ba, beraiek oso prestatuak daude ere, ulertzeko, nahiz eta ez bizitu, ez, zer izan daitekeen. Orduan, ba, hori, bai, oso aberazgarria izan da, baina, ez gehala inkonstiente izan, sortzen ari ginen... Bueno, ez, hane zure, ez, ez? Baina, ez batzutan, bai, ez zaten, trastatzen ari ginen ean gero nik etxen zaten, igual hane hongo da, la señora honekin, earki hain, la señora honekin. Hori señale oso nada, Bai. Laguntalde baten ez da nahi nabaritzen ezer, da, guztizek, bueno, leku bardinean dauzela. Onda berdinean atratzen zitzaidan, baina bai, hori da. Izena, ez dauka fama honik, erradikalak. Berbiek, zer da bebai? Venga, zirikatzeko bebai? Bai, bai, hain zuzen horreati jarri genuen, azkenen oso provokatzaia dena, bai, kartela ikuste bali maizu ere, karteleko argazkia, izena behare bai. Ingenun, asiera-asieran sorte prozesun hasi ginen hortan, zekit, momentu baten hasi ginen, feminizna izateatik entzun behar izate ditugun saldi ezberdinak elkarri botatzen edo, pixkat horren ingunun, ez? Eta gero batzuk sartu ditugu, txertatu ditugu emanaldin zehar, eta horitako bat zan, feminizna izatea do berdintasunan alde otea ondo, baina neurrian, tamainan, ez? Emakumeak beti omar duen neurritxu izate hortan, baina hortik aurrea erradikalegiak zarete do. Orduan, feminismoak askotan ito bezala, justo ingenuna izan zen izena
gure ganatu eta izen hori jarri. Eta hain zuzen ere, zentzupegi oratiboa dauki dezaken arren, berez erradikala etimologikoki dalako errora dijoana edo sustraietara dijoana, eta gu hortan saiatu galako ba, gure txikitasunen, baino emanaldi honen bidez, orduan pixkat bizentzutan. Eta gero, sortzen hasi ginen garai horretan ere izan zen, nola teatzen zian buruberokekin manifestazio feministak, eta horre ere sortu zen eztabaida bat, ez zoten zen iruditegi bezala violentoegia, eta, bueno, orduan guzti hori aprobetsatuta, bai, erradikala gara, eta buruberokin. ikusitakoak ikusita, zegoen hitzak dira. Ez zote gara erradikalagoak izan behar? Ikusitakoa ikusita, non gauden, noragoa zen, zenbat lan egiten den gauzak lortzeko, lortzen dira, ez? Hori da azkenien gogoeta egingo duzuena, obrarekin, ikuskizunarekin, bai, eta esan duzu ebe bai, hori dela helburu ebe bai, ez da, zer eragitea ikusten dagoenari, edo zer lortu nahi zu honekin, edo zer da politxena obra maituta gero. Bai. Esaten dizuten nien jendik zer. Kritika honena du jaso deuna, dezer oso sentiarazi nauztue, netzako. Hori da, azkenen helburu bezala edo dakauna. Bai, berez, hori, lehen esan dugun, gai ezberdinak jorratzeiala, galdera ezberdinak planteatzeia, zalantza ezberdinak, deserosotasun ezberdinak sortzeia, eta pixkat, bada, gaurko hori, detaile txikitatik abituta, gaurko egoera gure bizipenetatik abituta, baina olako marko bat edo jartze deu, eta bukaeran hain zuzen planteatze deun galdera hori da, ez? Hau dena ikusita, eta jakin da hau dena hola dela, eta gukola bizi deula, eta segurunik zuetako askok ere baietz, benetan erradikala geha edo izan marko genuke oraindik eta bai, erradikala. Askotan ere hori gertatzen da zu, ja, feminista izendatzeko zure burua, da, nahiko nuke, baina zuk esatuzu, bueno, ez, nik, ez esatuzu, baina ene, ez naiz nahiko nuke bezain beste, eta gainea, hori, erradikalak, ez nahi, gustatuko litzaidake benetan erradikala izatean ere egunerokotasunean. Errora joan, oi, da, eta gauzek beste guetan. Eta ez, orduan, karo, insulto edo ez, irain bezala, ez, mesedez. Eta gero nik uste ere, beste historio bat, berak esan duna, ez de zero sentitzea, baina, netzako ja estenatokian eta ja alde artistiko edo horrekin emozio, osea, ni jendean neharrez ikustea negarrez baino ondo, osea, ez da eta parrez ikustea, baina bueno, parrearekin igual ohituagoan egon, baina nei malkoak bukatzerakoan jendea malkotan ikustea, wow, iruditzen zait ja horrekin asko indegula. Bai. Asko da, bai. Hori asko da. Gozatzen zabiltzate, bizok, esperientzia honekin? Bai. Asko. Bai. Asko. Antzieran niko esan barre, lehenengo emanalditan eta oso urduri, ni behintzat. Eta gero ja, ba azkenen hori, duela urte bete edo estrenatu genuen, eta inditugu 40 emanalditik gora. Eta azkenekotan ja. Eta martxoa da, bai. Beste, bai. Asko disfrutatzen bai. Dugu, hori bai. Egia da. Asko. Beteta, bai. Egia dalako nizuen neganien egon nintzen, erradikala gara, hau zer da, egin beharko dugu elkarrizketa, denpora pasara, eta ikusten zaituztet leku guztietan, da inot, honek jarraitzen du aurrera, zehuzera itxik izango da, Bizar Zumaian egongo die, Alondigako Oxford aretoan, zazpiretan, bueno, pasako darrotu lue, hemen argazki atera dizue dalako agendari, topera zabiltzate, ez da egon gondo zeuek zeuen buruari esatia, baina topera zabiltzate eta leku askotan. Bueno, martxoak da, martxoak 8 horrere, beste hilabete batzutan ere lan egin dezakegu, da, hola, batzu. Zia, bakarri martxoak 8. Bueno, leku askotan zer herritan egon gozari, Ba, Tolosa, Urretxu, baina hola buruz, Arbizu, Iruñan, Anoetan ere. Bai. Bai. Alegin ere. Gorlizen. Zumaia, bueno. Orduan, adi egoteko, danak, biztak ezte Bizarko zita Zumaian izango da, adi egoteko, erradikala gara ikusita, eta han eta Beatriz bertan daudela ikusita, bueltatxu bete mon, eta gogoetarako tartie. Hartuko duzuelako, dugulako, ia geube, urruitzen garan, erradikala gara ikusten, erraietatik erroetara, esaten zuie. Bai. Hone gauzeko sondo geratzen die, elkarrizketak bero biltzeko. Bai, eta pentsatu genuen, gero. Bai. Erraietatik erroetara, erroak astindu behar direlako hemen, azkenien ez dugulako ezer eskatzen, ez du honek ez du ezer eskatzen. Autokritika egin, gizarte hobetu, berdintasuna lortu, ez da ezer, eta azkenien behar ditugun gauzak dira. Hane, Labaka Bertsolaria,
bertsolaria bakarrik, antzesle, ametik aurrera deitzeko moduen? Bai, ni erosogo bertsolaria, egia esan. Bai, egia esan bertsolaritza ulertzeko modutik eta egia asko ikasietela emanaldi honen bidez, eta asko uste baino gehiago puskatuetela nire betiko zurrunta asuntazea hoi. Baino bertsolari etiketan barrun oraingo zuintzat. Bueno, itxoin. Ikasten, ikasten, gozo berik, ikasten baino, ikasten baino gozo berik ez dau. Ba, Beatriz, monologista metik aurrera be bai. Bakarrizketak ipuin kontalariak klaun denetarik. Bertsolaria zure. Denetarik. Ni bertsolari, oi jalitzateke. Urrengorako, eh? Anaitzuz lehen di bertxolari. Ba, momentu baten esaten duzulako, bertxo ere botako nuke ikusi beharko da, zer gertatzen den. Erradikala gara, proposamena gure herrizetan aratona ibiliko dira Aneta Beatriz, ez orduen ikusi, zuen herritik eta gertu badauzen, eta gozatu, asko topikoak apurtzen eta gozatzen. Neskak, mila esker. Zuei. Zuri.